plastikoa sortzen da, ez? Zenbat plastiko sortzen da edo inguruan zuen lantzia. Gu elgoi barko leku batzuk garbitzea erabaki dugu eta horretarako gauza batzuk behar ditugu. Horretarako behar ditugu lau gauza. Zure baimena, zinta gorri txuria jartzeko espaloian eta istripurik ez gertatzeko, guanteak eta poltsa sakarra jasotzeko. Oso ondo. Zinta txuri gorrisa, guantiak eta sakarrak batzeko poltsa. Nire partetik oso ideia hona iruditzen zait. Gure partetik prestutasun osoa zueri behar duzuen materiala emateko eta edozin laguntza edo laguntzerik badakagu, lagunduko dizuegu oso posik. Eta revista hau, eta sobre hau eta hauze! Eta guante hau! Eta... Ez aikabitze! Eso! Hau eta plastiko. A ber, guri egin! Begira zenbat kable arraroa dela! Zakitako malkil bat, eta da bera pollu. Bera, agoni aprobetxatzen du, egoi bat, ikueta bat. Eta etxera bat ere daukagu. Eguna da, pixkat, sigma eta garbitxu. Ikusiago zikina dagoela, eta indeguna garbitxu zaiti. Gure gaia da plastikozko irla, eta esan dugu aldegu nahi tokia garbitxu, eta eraki dugu sigma izatea. Bai, oso zikina egon da sigma. Zigarroak, plastiko asko, botellak, almohadak eta sekadorak eta metalet egon da. Zeo esan nahi diezu hau zikintzen duten eri, ero? Bai, ondo portatzea. Estela, ikusiko.